Arratsalde on danoi, arrastion EH Bildu. Batzutan, Maialen ekondo daki, bizize nahiko ikaragarrize da. Eta inkluso esango nuke nahiko barregarrize bebai. Oindala gitxi arte, ba, nik EH Bildu, ba, bat ipat komunikabideetatik eta bueno, egon nazen mitinetatik esetzen izen dut. Eta oin, hemen hau, zuen aurrien, ba, azken hilabeti dutan, eukin joten susto harpiz edo kendu jatan esperantziaz. Eta itzela da, baina bai lehen eta bai oin beti ni arro sentidu izenaz. Arro EH Bilduri motu emon izen dotenien eta arro be bai EH Bilduntzako botu eskatu izen dotenien. Eta oin be, arro nau, benetan arro, eta ze kristo, arro nau. Baina, oindala sei urte sortu zen EH Bildu, eta nik kaleti bizi izena bena momentu ez da, beste milaka herritar moduen, ba, kriston ilusinua sartu ginen momentua. Eta uste dut saritu enginule edo saritzen jakin izen ginule, ba, alderdien arteko ba, aliantzea ez da. Eta aro barri bazan, eta hasiera guztize bezala, ba, hasierak ez di errezak esat izeten. Eta jakin badakit, esate baterako, ba, zuotako askontzako oso sasoi gogorra izen zala, ez? Arlo personalien, ba, dedikazio handize, lan handize, eta sarriten eskertxarreko lana, ez da, nekien, negarra, horre danak, ez da? Eta arlo politikoen, ba, batzuetan, ba, asmau, eta beste batzuetan, asmau ez, hori bai. Hankie sartu ingo zan bierba da, baina inok ezin izango dago esan, eskue sartu zanik, beste batzu sartzen da bie moduen. Eta pena da gaur, Juan Carlos Izagirre hemen ezin egotie, areke ni baino asko sobeto kontauko loike hau, ze berak hoize bizi izea ben ez da. Eta baina aprobetxaukot, bera aurrien ez dauela, ba, aurrez aurre esaten lotxatuko nintzeken gauzak, ba, ontxe esateko. Ze nik Juan Carlos, ba, miresten dut, ontxe personalgi ontxu esetu izen dut, baina, bueno, lehen dik beren ibilbidea ikusite, eta bera handi miresten dut, ba, hori, dekon, ez da, gertutasun hori, humiltasun hori, ze uste dut hoize dala, bera, emototzen injerra, gero, aparte, gaitasun handize be badeko, eta ganera, bera, igertzen jako lako, badala, bera, persona bat, jentia itzegiduen kariño hartzen dutzen persona horretako bat. Eta gogora ekarri gure dope bai esate baterako Laura Mintegi. Galdetzen boste zue zer dan kategorizi eukitie, doterizi eukitie, ba, nik esango txut hori Laura Mintegi dala. Eta kampaina hasieran prentsaurreko bat emon ginunien, Zukarnaldok eta Laurak eta Hirurok, ez da egin nik politikan urtiotan ikusi duten momenturik, ez da egin justurik eta dotorenetako bat izen zen. Eta esan bezala, ba, bueno, momentu txarra dauz, eskertxarrekuek, baina uste dute EH Bilduk gauza handizek egin da bezala. Bai, benetan gauza handizek egin dozuez, zeuek egin dozuez, eta uste dut arro egon biozuela. Eta egin dozuez gauza handizek Donostian, Gipuzkoan, Gasteizen, Araban, Iruña, Nafarroan, eta egon, ze Bilbon eta Bezkaizen, egingo dugu zondino gauza handizek eta. Eta autoflagela sinorak euskal ohitura sarrori, huele, itzi algure botze zue, ba, itzi dio zue, baina nik uste dut, arro egon bio zuela, eta arro egon mesedez, udaletan, batzar nagusietan, parlamentuetan, kalien, lanien, zabizien guztizok, beste kontu batzutarako ez, baina uste dut horretarako hau esateko legitimidadie badeketela, baina horregatik heldu barri bana zelako eta kanpotik ikusi zendotelako indo zuen lana. Eta oin gainera, barruti behikusten abien. Sartu nintzen nien, enek izen zer aurkituko naben EH Bildun. Ez da, koalizio bat, sortu, aralar, Eusko Alkartasuna, alternatiba, bilur nintzen olako Frankenstein politiko bat edo izango gotezan, ez da? Eta, igual bier badaukingo bela, ba, sortu bihotza, ez da, aralarren burue, Eusko Alkartasunaren eskuek, eta ez da, alternatibaren hau, gauza horroroso bat, ez da? Baina gero, jenti esetu ala, ba, ikusi naben persona ziela, personak, eta bingo haitik Euskal Herri zen, baztekin maitasun libre gaien dudala, eta persona dauz EH Bildun. Eta ganean nire neure buruaz, jokuek egin izen du azkori, zer, eta da, sortuko eta da, aralarreko da, txas, hori alternatibakue, baina hori, uste dut hori izen dela politxe ez, persona diela eta beste barik, persona garela. Gero aparte gauz bestiok, independientiok. Berba ederra da, independientie bat ez be, askatasune maite badozu ez da.
baina itzela daube bai, nik bizio zue guri zendot, ba, nire arlo personalien independiente izen gure, eta baite herritar bezala, ba, independiente. Eta oin, EH Bildun, independientiena zela, ba, ez dut independiente izen gure. Ni EH Bilduko sentitzen az, EH Bildurekin deke kompromisue, eta nik EH Bilduko izen gure, beste barik, eta EH Bilduk izten doztelako independiente izeten dano garelako independiente, ez da bat beste bat baino independiente hau, uste dut dano garela independientiena. Eta ganera, neure niteketen sentimendu hori, uste dena zela bakarra, gero eta jente gehiago deko do sentimendu hori, gero eta jente gehiago gure da mugimendu horretan parte hartu, ate joka dabil jente asko, eta uste dut jente horri lekuen enbizakula, guri entzako moduen, eta hotza emon bizakila. Beste batzun gana, igual bierba dugu, joen bierku ate joka, eta horrek etorri be, etorriko die. Eta horri uste dut izango dala gure lana. Uste dut Euskal Herriko jente deserosuek, jente inkomoduek, feministek, gaztiek, pentsiodunek, langileek leku ebida biela eta leku hori EH Bildu da eta EH Bildu euren neurrira egin behar da. Eta igual galdetuko zue, ba, zelan hartuko dugu zen barruen, ba, ni neuk eta beste batzuk hartu gaitu zuen moduen, ez da hemen besterik eskuzabaltasunez, konfiantzaz eta pazientzitza handizaz bebai. Eta alan hartu nabie EH Bilduko legebiltzarreko kideek esate baterako eta ez da gizosako gozamena da neuetzako eurek lanien ikustia. Badauz batzuk ez da giguren arluen makina batzu diena, kristo, makina beste batzuk ostera atrilera igoten da bienenik gozatu egiten dut hanbanengo moduen ez euren replikarako gaitasun horrekin da, bueno, goza da itzela da. Eta beste batzuk esan bio, bai, kriston pazientzi edekiela neuaz, ba, neuri dana saltzen, eta ikesi bierreko guztizen, ba, hori ikesten laguntzen. Uste dut talde bagarela eta talde bat izin bihurdule herri zen zerbitzure eta herriren neurrire einiko talde bat eta jentien gandik urbil egon bihu, urrien egon bihur du, bauren arazoetatik urbil eta euren arazoen konponbideetatik urbil egoteko. Uste dut antoloketa berri honeaz, antoloketa efikaz hau izango dala, harin hau eta uste dut arazo horrei erantzun harin hau emon alizengo jakila. Eta ganera, erakutsiengo du ba, politika, beste modu batera be enleikela. Eta gertu egon bihur du jente horrengandik, naiz eta batzutan, jente hori ba, oso oso urrin egon. Eta hau dinot, Euskal Diaspora be, oin hasi dugun bide berri honetan egon bidalako. Eta ezin jozu imagin hau, hain urrin egon arren, zelako gertu dauzen. Itzela da, nik horrek harritu itena hau. Beraz, hasi gaitezen da nola nien, hemendik eta ekainera bitartien egingo dugun barne prozesu horrek bueno, antolaketi hobetzen lagunduko dau, gure borondatiek bideratzen eta jende barri zeibe atiek zabaltzen. Bardin jotzo nondik gatozen, oin importantiena da nora goiesan danok, eta mugimendu da guri dabilen harrize da, dabilen herrize, ertzekin, bazterrekin jota, azala, lehunduz joango dan harrize, lehunduz joango dan herrize, eta nonoz, ba, are, eutz, bihurtuko gara, baina hori izango da, ba, itxesoraino heldu garelako. Eskerrik asko, gora herria, gora EH Bildu!